Bai, Donostia hainbeste glamour, hainbeste jende, zinemaldi, marko inkomparable bat, baina honek merezi du dau urte osoko jentientzako. Merezi du dau presizoak hain altu egotie eta aste hortan gaztetan dan dirupila horrek merezi du dau benetan Donostiar batentzako. Baldakize Donostiarrek zer dan zinemaldize benetan? Zer da zuentzako zinemaldize? Donostian gertatzen den olako evento bat eta berrietan eta ikusten duguna jakiten dugu, baina ez dugu jarraitzen nolan unero ez da... Buenísimo. Es una cosa que tenemos en Euskadi que ya quisieran tenerlos en otro sitio, ¿eh? La gente que viene, porque viene mucha gente de Madrid, viene mucha gente de eso, y luego los actores. Este año no estoy muy al día qué actores vienen, pero vamos, yo he visto a cantidad de ellos, ¿eh? O sea, Richard Gere hasta me dio la mano y mama guapa, o sea que... Banetzako da aste bat Donostin egiten den festival bat, aste bat iraute dula, bazakit pelikulak ikusteko aukera ona, azkenean atzerritar jendia etortzea, atzerritar pelikula baitari ikusteko aukera dago, eta hoi, eta ez dakit ambiente ona, egotea normalian, hola kulturalki, ondo, interesgarria. Ez dakit, beste eventu bat, ez dakit. Niri zinema gustatzen zait, baina ez naiz inoiz joan, egia esan da. Eta hemengo naiz, Zuretzako? Nik bez, bere iritzia bezala. Donostin hainbeste glamour, hemen ospatzen dela zinemaldize, aktore famatuek eta dana horlako evento handize, baina gero Donostiarrek hemendik aldein behar izaten dabe, ez tekilako alokatzeko etxe merkerik, ez da erosteko, bez? Zuek neskak, ezaztazue, hemen indozuela matrikulia Donostin, eta zer pentsatzen dozue, jundatorrien egunero, edo, Bilbotik jundatorri azkenien izango da lan zail bat, baina edo alokatzi pentsa dozue edo zer? Nik adibidez, alokatzia pentsatu dut, baina orain pisoa bilatzen nabiela eta horrela, ikusten dute gauza garestia dagoela, eta ez dakit lekurin bat aurkituko dudan edo ez. Orduan, ez dakit, igual terrentamaz, joan eta etorria. Joan etorri bat, baina bidaize luzie da, Ja, matada. Baina eske, pisu gutxi daude, bi pertsonentzako agian eta azkenean hori bi pertsonen artean egitea, dirua da. Eta gazteak gara. Ez dakit, azkenean ez da bakarrik zinemaldia agian, orokorrean urte osan zehar beti fomentatzen da turistek etortzea eta hola, eta gero ere agian gaztei laguntzeko, etxe bizitza aurkitzeko agian, hotel gutxiago egin, eta agian etxe bizitza publiko gehiago eraiki, ez dakit, zaten gaur egun, hotel asko daude eta eraikitzen ari dira, hori ere ez da oso normala. Nire ustez, ikusi beharko genuke zeintzuk diren dirutasak eta ea errentable ataratzen den diru gasto hori, ere bai ekartzen duten, jendea kanpotik ekartzen duen diru horrekin konparata. Baina, nire ustez ere bai, laguntza horiek ere bai handitu beharko lirateke, eta egiten ari diren bezala, garraio publikoarekin beste gauzentzat ere bai, pizka bat laguntza horiek edatzea. Claro, depende pixka bat zena ez duen erakarri zinemaldiarekin. Azkenean kultura erakarri nahi baldin badezu, bai. Baina erakarri nahi baldin badezuna da atzerritar jendia hemen dirua uztea eta dirua gastatzea, bai, asko zobeto. Hemen zinemaldia izatea azkenean kanpotik jendea etorrikoak, hemen gastatuko du, hemen gatuko aloiten, hemen jango du, hemen ingo dena. Azkenean gizarte kapitalista batean gaude, orduan berena hori da. Jendea kanpotik etortzea, jendea hemen dirua uztea eta jazta. Eta hemen jendea ezin baldin badu etxetik kanpo bazkaldu, etxetik kanpo egun pasa bat hoi berdin du, azkenean kanpotik jendea etorrikoa eta dirua gastatuko. Hola dago azkenean montatua. Gertoguna orduen dirue da. Bai, basikamente hola dago montatua, dirua behar da eta listo. Eta azkenean dirogatik lan aite deu, eta dirogatik bizitzegea, eta jazta.